Bideo honen bidez, didaktika gunean zer daukagun ikusiko dugu eta nola bilatu. Hasteko, helbidea sartuko dugu. 3v bikoitz, guk hemen daukagu, .didaktika.aek.org. Bai? Eta hemen sartu gara didaktika gunean. Gu zuzenean sartzen gara asko erabiltzen dugulako, baina bestela nahikoa izango zenukete zuen erabiltzaile izena eta pasaitza sartzearekin. Bai? Eta ondoren pantaila honetara etorriko zinatekete. Bueno, hau da, horri nagusia, hemen batez ere bi gune dira erabilienak, goiko hauek, baliabide didaktikoen bankua, horrera bideratzen dira didaktikatik bankura sartzea erabakitzen diren baliabideak, eta ekarpenak hauek edo nork egiten ditugu, interesgarria iruditzen zaigun, edo erabilgarria iruditzen zaigun guztia, gune horretara bideratzen dugu. Eta gainontzekoak, hemen ditugu foroak, berriak, eta beheraxeago fitxategiak, hemen fitxategi zaharrak, topatuko genituzke, eta nire kontua, nork bere kontua kudeatzeko gunea. Eta hemen horri nagusi honetan dugu bilaketa egiteko lehen aukera, eskuinean eta goian dagoen lauki zuri honetan, bilaketarako hitza idatzi, eta bilatzaileak zer bilatzen du? Hitz hori idatzi dugun bezalaxe. Non egiten du bilaketa? Bai, baliabide didaktikoen bankuan, eta bai ekarpenetan, eremu guztietan. Baina hitza idatzi dugun bezalaxe bilatuko du, orduan adibide bat egingo dugu. Guk, aurkezpenak edo lantzeko zerbait topatu nahi badugu, hor ikusten duzue aukerak ematen ditu berak, idatzita dauden gauzen artean. Adibidez, aurkezpenak lupari eman, hemen bilatzen ari da, eta hemen dauzkagu bilaketaren emaitzak. Hemen ikusten dituzue zerrendatuta, aurkezpenak hitz hori, izenburuan, azalpenean, gakoitzetan, bai, nun edoan hitz hori daukaten material guztien zerrenda. Goazen atzera, eta baliabide didaktikoen bankuan sartuko gara. Hemen marrazkiaren gainean klikatuta, eta hemen topatuko ditugu bilaketa egiteko beste modu batzuk. Hemen ditugu lehengo moduak, eta horrez gain beste modu batzuk ikusiko ditugu. Hemen baliabide didaktikoen bankuan 3 atal nagusi dauzkagu, ezkerretik eskubitara, hemen ikasmaterialak, bigarren honetan dokumentuak eta testuak, hau da, idatziak, audioak edo bideoak solte, eta 3. honetan baliabide didaktikoak. Hemen ikusten da, ze baliabide mota ditugun, oinarri didaktikoak eta kurrikuluma, gida eta dokumentazio didaktikoa, tresnak eta ereduak, eta beste baliabide batzuk linguistikoak eta teknologiari lotuak. Guk hemen autoikaskuntzan 2 baliabide baditugu hemen sartuak eta erakutsi egingo dizkitzuet. Batetik, gida eta dokumentazio didaktiko bezala, sartuta daukagu tutoretzetan egitekoen proposamena, zer egin tutoretzetan, hemen daukazue, zer egin tutoretzetan. Hemen azalpena eta fitxategiak, erantzitako fitxategiak. Eta beste atal batean, tresnak eta ereduak biltzen dituen atalean, orain ikusiko dugu, hemen, tresnak eta ereduak, hor sartuta dauzkagu autoikaskuntzako fitxak. Orain arte erabiltzen ditugun fitxa guztien bilduma, hemen dituzue formatu ezberdinetan, bakoitzak egokien deritzona aukeratzeko. Eta, goazen berriro hasierara, jarraituko dugu bilaketa moduak ikusten. Hemen gaude berriro baliabide didaktikoen bankuan, eta, zehazki ikasmaterialetan, ibiliko gara. Ikasmaterialetan ikusten duzue hemen badago batetik arakatu materialen zerrenda, hor material guztiak
agertuko zaizkigu. Eta beste berezitutako materialak edo nahi baditugu, halakotarako edo gauza zehatz baterako zuzenean materiala topatu nahi badugu, hemen dazkagu 4 multzotan berezitutakoak. Iparralderako prestatutakoak, autoikaskuntzan erabiltzeko eran moldatutakoak, barnetegietarako, eta xede bederezietakoak. Guk hasteko guztiak ikusiko ditugu, arakatu materialen zerrenda, ikusiko dugu hor, sailkapenak edo bilaketak nola egin ditzakegun. Hemen ikusten duzue, hemen beti horri nagusian berrienak agertuko zaizkitzue agerian, hori bilatzailerik gehienetan bezala, azkena igotakoak egongo dira hemen. Eta hemen bilaketa zehatzagoa egiteko modua daukagu eskubiko zutabe honetako ezaugarriekin. Orduan goitik behera ikusten duzuen maila, gezi horri klikatuta, hemen agertzen dira mailak eta azpi mailak. Gero, hegoalderako, ala iparralderako nahi dugun, aukeratu dezakegu, hegoalderako bezala sartuta dagoen edo iparralderako moldatuta dagoen. Hemen, gero ikusiko dugu. Eskaintza motaren araberako aukera, ere, egin daiteke, edo denak aukeratuta, edo bereziki bat edo beste. Eta azkenik ikasmaterial solteak nahi ditugun, ala bilduma osatutakoak, material bildumak ikusi nahi ditugun. Eta gero hemen, beste material mota ariketa, ataza, beste zerbait, edo jarduera edo aktibitatea den, baldin badakigu, aukeraketak egin ditzakegu. Trebetasunen aukera ere hemen daukagu. Ahozkoaren ulermena, idatzizko adierazpena, guztiak. Eta bilaketarako hitzak, ere hitzak edo terminoak. Bankuaren eremuan bilaketa egiteko, edo gakoitzetan bilatzeko. Hor materiala igotzen denean, material bakoitzari egileak gakoitz batzuk atxikitzen dizkio. Adibidez hemen daukagu, asteburu pasa programazioaren barruan, hitz gako hauek jarri dizkio egileak. Bidaiak, etorkizuna, jaiak. Hemen idazten duguna, gakoitz hoien artean bilatuko luke, ez gainontzeko eremuetan. Adibide batekin, nik uste, hobeto ikusiko dugula. Hori zenbat eta aukera gehiago egin, gogoratu murrizten ari garela. Aukerak ez dira bat edo besteren artean ez du bilatzen, baizik guk hemen adibidez aukeratzen badugu. B2 mailarako, hegoalderako, autoikaskuntzarako, ikasmaterial solteak, eta gakoitzetan, nizerrakit, oporrak gaia lantzea nahi dugu. Orduan, ezaugarri horiek guztiak betetzen dituen materialaren zerrenda emango diguea zerbait badaukagun, begira, hemen dazkagu. Ezaugarri horiekin dauden materialen zerrenda hemen daukagu. Hemen beste kontu interesgarri bat bada, gakoitzetan bilatzaileak berak laguntzen digu, gu zerbait idazten hasten garenean, izki segida hori, nunbait, hasieran, erdian, bukaeran, daukaten gakoitzak emango dizkigu. Adibidez, nizerrakit, horrazin ez da, hain daukana, edo maila, hortartean dauka, edo aizu, honek hasieran dauka, hitz segida honekin, izki segida honekin, sartu diren gakoitzak agertzen zaizkigu. Pixkat pista bezala, balio izaten du askotan. Nik ikusi nahi dut, adibidez, aisia gaiarekin, badaude, gauzak sartuta, ea zer dagoen. Baina, kendu egingo dizkiot mailaren
baldintzak kenduko diot, eta hortan utziko dugu, bai? Auto-ikaskuntzarako nahi dut eta. Orduan, aplikatu, beti eman bertzaio horri, bai? Aplikatu, eta hemen ageri dira gakoitzetan, hitz gakoetan, aisia, ikusten, hitza sartuta daukatenak. Gero, gakoitzekin lotutako beste kontu bat, guk gakoitz hauetakoren bati ematen badiogu, adibidez, elkarrizketa. Azalduko zaizkigu gakoitz horrekin dauden material guztiak ere. Elkarrizketa, eta hemen dauzkagu, elkarrizketa hitzarekin dauden guztiak. Goazen berriro, hasierara, baliabide didaktikoen bankura, eta hemen ikusiko dugu, materialen zerrenda osoan ibili gara lehen, baina, berezituta ere, baditugu multzo batzuk, adibidez hemen, sartuko bagina, hor daukagun guztia auto-ikaskuntzarako moldatuta dago. Orduan hemen egiten dugun bilaketan auto-ikaskuntzarakoak aterako zaizkigu, bai? Barruan gaudelako. Hemen daude azken iotakoak. Hemen atera egin genituen bildumak ere, hemen dauzkatzue auto-ikaskuntzako bildumen zerrenda. Bai? Gero bisitatuenak. Bai? Eta hemen goian, bilaketa pixka bat zehazteko aukera, bai? Maila eta azpimaila aukeratuta, material mota, bilduma den edo ez, bilduma ala ikasmateriala, lehen ikusi ditugunak, bai? Trebetasunak, eta zenbait hitz zehatzekin bilaketari laguntzekoak. Eta gero aplikatu egingo genuke. Goazen atzera, bilaketa egiteko geratzen zaizkigun aukerak ikusteko. Ikusten duzu hemen, materialen zerrendan ibili gara, baina hemen badira beste 3 ezaugarriren bidez materiala bilatzeko moduak, bai? Adibidez, hemen daukagu, arakatu, helburu eta edukien zerrenda. Hor, sartuta, orain arte, sartu diren materialei atxiki zaizkien helburu eta edukiak topatuko ditugu, bai? Ikusi, hemen jartzen duzen badiren orotara, 3009. Orduan, hemen guztiak egongo lirateke jarraian, baina nolabait bilaketa mugatu nahi badugu, hemen daukagu maila edo azpimaila aukeratzeko modua, hizkuntz gaitasunak, bai? Edo, beste arlo batzuetarako baldin badira, normalizazioari dagozkionak horregongo lirateke, ikasteko gaitasunarekin lotutakoak hemen, eta hitz jakinen bidez bilatu nahi bada, hemen daukagu aukera hori ere. Orduan, adibide bat ikustearren, ikusiko dugu, esate baterako, A2 bat azpimailan, hiztegia lantzeko, zein helburu eta eduki dauden sartuta oraingoz, sartuta dagoen materialekoak dira hauek. Hor dauzkagu, hauek guztiak, adibidez, janariari buruzko hiztegia ikasi. Material hauetan, eta maila horretarako, bilatu dugun azpimaila ere, jarri dugu, A2 bat, azpimailan, material hauetan, dauzkagu, hiztegia lantzeko, janariari buruzko hiztegia lantzeko lanketak, jarduerak, ariketak, hemen jartzen du, maila, zer den, ataza, jarduera, aurrez aurreko taldeentzat den, edo auto-ikaskuntzarako den, hor, helburua eta edukiari dagokiona. Beste modu bat, ikusi dugu, goazen barrura, hemen, etiketen bidez, hori lehen pixka bat ikusi dugu, etiketak edo gakoitzak dira, hemen dauzkagu etiketa guztiak, alfabetikoki hemen A izkiaz hasten direnak,
Gero izango ditugu, hemen B izkiaz hasten direna, zuzenean jo nahi badugu, bai? Baina, bueno, hemen ikus dezakegu zein etiketa sartu diren, orain arte. Eta horien bidezko bilaketa egin. Eta hirugarrenik komunikazio jarduera edo deskriptoren bidezko bilaketa ere egin dezakegu. Bai, hauek txantiloitik hartutakoak dira, hemen sartu ditugunak, hemen guztiak egongo lirateke jarraian, eta lehen helburute edukiekin ikusi dugun bezala, maila edo trebetasunaren arabera bereizten dira, bai, adibidez. Bueno, hemen abi bat ekoak aukeratzen baditugu, besterik gabe, azalduko zaizkigu trebetasun guztietakoak. Bai, ikusten duzu. Baina, azpimailaz gain, trebetasuna ere aukeratu izan bagenu, adibidez, ahozkoaren ulermena. Horiek baino, ez zaizkigu aterako. Hemen ditugu, bai? Abi bat azpimailan, ahozkoaren ulermenari lotutako komunikazio jarduerak. Hemen ikusten dugu bakoitzaren ondoan zenbat ikasmaterial dagoen horretarako. Guk pertsona, toki, animalia eta gauzen deskripzioak ongi xamar ulertzeko gai izango da ikaslea. Hemen proposatzen dituguna hauetariko bat edo batzuk egiten baditu, bai, hemen dauzkagu, material hauetan dauzkagu, komunikazio jarduera horri lotutako ariketa, jarduera, bai, bertan jartzen du zer diren. Bai. Bai, horixe izango litzateke, horiek izango lirateke, erabiltzen ditugun bilaketa moduak didaktikagunean.